Azel Luzarraga idazleak Maltusen ezinegona eleberria aurkeztu du gaur Donostian. Lan berriarekin 2222. Urtera egingo dugu bidaia, itxuraz etorkizun utopiko batera. Hala ere, gizarte horren arrakaletan ikusiko denez, gizarte horrek gehiago du distopikotik, utopikotik baino. Luzarragak adinaz denboraren kudeaketaz, bizitzaren helburuaz, gizon eta emakumei buruz edota gustoko artelanei buruz gogoeta egiten du lan berrian. Ni beti egiten dut zientzia fikzioa, distopia eta etorkizunera jo, Karonte etorkizun oso hurbila sana, gaur egun ja gaindituta dekoguna. Ja, gaindituta lego. Hori, bai, gainditutako etorkizuna. Bioklik da egunen baten ukutuko duguna, eta... Bueno, 2050 inguruan. Bai, 55, bai. Eta honegaz ja saltua da, ikusiko ez dugun etorkizun batera, ezta? Eleberri hontan 2222. Urtera egingo dugu bidaia, etorkizun itxura batean utopiko batera, baina gizarte horren arrakaletan ikusiko dugunez, agian gehiago deko distopikotik, utopikotik baino. Eta hor topatuko dugu Maltuz. Justu gizarte horren arrakala horrekaz oso gustura ez dabilena, eta hori dana aldatzeko plan bat dekona. Eta Maltuzen bitartez, hainbat hausnarketa ikusiko dugu, bai denboraren, adinaren, generoaren, boterearen inguruan. Horren txinparten atzean dau oso garrantzitsua da nietzeren botere nahian kontzeptua. Xabierrek azaldu den moduan, gizarte hori itxura batean da, gaur egungo gizartearen gaitz guztiak gaindituta dauz, eta hor daun Maltuz, baina Maltuzek ez deko nahikorik horrega. Zeo zer falta dau, eta falta dauena da, hain zuzen besteen gaineko boterea erabilial izatea. Eta hor sentitzen dau, gizarte hain itxura batean hain perfektu horregaz, zeo zer kendu dotziela, ezta? Maltuz da bere garaian rara abiz bat, ezta? Bere inguruko guztizek bizia orgia, denbora pasan, badekoia hainbat etxandi hor banatuta, bakoitza dana dekoie, eskura, bakarrik milioi bat biztanle geratzen dira planeta guztian, eta beraz lortu da lurra oreka ekologiko batera itzultzea, eta baleabideak dauz guztientzako, eta karo, alde batetik dau, zelan lortu dan ara iristea, zer prezio euki dauen gizakien historian bide horrek. Hor dauz beti Maltuzen buruan alde batetik arbasoak, hori dana planifikatu zaien arbasoak, eta hor lotzen dira gainea, Karonte bioklik segida horretan, horrek puntuak garrantzitsuak zirelako gizarte hartara iristeko.